Ri. Kaixo, mediko zentroa, zer nahi duzu? Tripako mina handia daukat, medikuarekin hitz egin nahiko nuke. Bale, bihar 12:00 etorri zaitezke, orain medikua okupatuta dago. Ez, ezin dut, baina bihar 12:00 nahiko nuke. Bale, apuntatuko dut. Ai, tripako mina handia daukat. Medikuari deituko dut. Ri. Kaixo, tripako mina handia daukat. Bale, orain medikua libre dago. Bale, orain txenoa, agur. Bale, agur. Kaixo, ambulategia, esan. Kaixo, nire una gaixorik, nire una aztulandia du. Rebisioa egitea nahi duzu? Bai, mesedez. Zer lekuotan eta eguna eta ordua? Berabetako ambulategian. 23an, 6:04 ez okupatuta dut. Inglaterrara noan nire lagunekin. Orduan, 30an, 11:00? Nire agenda begiratuko dut. Bai, ez dut okupatuta. Orduan, egun horretan. Bai. Ongi pasa. Berdin. Aita, tripako mina dut. Eta zer gertatzen, ambulategira deituko dut. Rin. Kaixo, Juan medikua naiz. Kaixo, Juan mediku. Zer duzu? Ez, nire sukarra du. Aita, tripako mina asko. Ez da zer gertatzen nahi. Eta zer dutarako nahi zenukerdua? 12 eta 4:00. Bale, oso ondo. Agur, mediku. Eta ze botika nahi duzu ematea zure umeari? Nik ez dakit, zuk esan nire didazu. Dalsi. Bale, agur.